Beste abalantxa asko izan dira azken urteotan. Azkenengoa, Alemaniako Love Parade kontzertuan gertatu zen duela bi urte. 20 gazte hil ziren, horien artean Kataluniako bi neska. Tunelean gertatu zen jende pilaketan galdu zuten bizitza. Milioi erdi lagunentzat zegoen prestatuta, baina ia hiru bider gehiago batu ziren. Baina musika jaialdiei lotutako tragediarik handiena 2004an gertatu zen Argentinan, Buenos Aireseko diskoteka batean. Rock kontzertu batean ikusle batzuek bengalak eta koeteak jaurti zituzten eta sabaiak su hartu zuen. Irteten saiatu ziren, baina ateak itxita zeuden. 175 lagun hil ziren itota edo zapalduta. Antzekoz beharra gertatu zen 2003an Estatu Batuetan, Wars and War Weekend, 86 hildakorekin. Musika talde batek su artifizialak erabili zituen ikuskizunean eta eszenatokiak su hartu eta lokal osora zabaldu zen. Leioetatik salto egin zutena bakarrik salbatu ziren. 12 urte bete dira Danimarkan Pearl Jamen kontzertu batean 9 lagun hil zirenetik. Jendea aurrerantz bultzaka hasi zen eta lehen lerroan zeudenak zapaldu zituzten. Baina ez bakarrik musika ekitalditan, kirol ekitalditan ere gertatu dira tragediak. Sonatuena, zoritxarreko Bruselako Heysel estadekoa izan zen 1985ean. Juventus taldeko 2019 jarraitzaile hil ziren, Liverpooleko huliganek eragindako abalantzan.